Erasoan hasi dira 10 itzuli helduerako. Bruno Rodríguez. Beñat Garmendia, Irunen irabazi eta gero. Beste itzuli bat osatzera datoz. Iratzerrolako lasterketa hau Kastorren, beno Irunen. Aitor Altuna, aurrekoan ere Irunen lasterketa dotore egin zuen. Gaur erasoan, Irunek aurrera bakarrik segitzea erabaki du. Momentu benetan polita lasterketa gol honetan. Irunen dutik. Zazpi itzuli, hau baina, jantzan onera zora, segi jan, hau baina. Baina gamotzako, segi. Bere gurpila oso sortzaitua da eta arrogatu dute Johnsonon. Hau baian. Jantzaren arrogatu dutenean, orain berriz ere gendiak dugu pelotoiak. Segi itzuli, lasterketa botatzeko Jon Larrañaga. Lehenengo tokian, 6 vuelta, Jon, 6 vuelta. Jon Larrañaga burua. Benizarren. Itzuli, pasa dira lasterketa amaitzeko.
egiten ari dira. Lau itzuli falta dira. Gogorra egiten zaio, negarra izaten ziegu izango. Pasian ibili dugu. Ema, beste buelta bat, nea erantzatu bai. Datorren larun batean, gurasoak ere hortu izango gara, guraso, entrenatzaile guztiak onartzen ditugu, Baina, elkarte bakoitzak bi aukeratu behar ditu gintanarako. Bueno, orain, lasai datoz, 3 itzuli. 3 itzuli lasterketa bukatzeko. Hau gainetik, hau gainetik. Bueno, beste erasoak. Alba Markel. Atzean geldiak dago, 2 itzuli. Alba Markel. Markel Castillo, bakarrik. Arrapatu dute Markel Castillo. Bueno, berriz trindularioak heldugatik pasatzen azkenengo itzulia. Anderlardiaren akionu erasoa, biztibizidoa pulgaseko txirrindularia. Tartea irekitzen ari da, tartea arriskutsua da. Atzean gelditu egin dira, Ander bakarrik aurrera. Tartea dauka. Bueno. Hauxe da, nesken podiuna, Castillo, Beñat Garmendia, Inigo Etxarri. Lasterketan aurpegia ematuten horiek guztiak, Aitor Altuna, guztientzat, ea,